aipatzea, ba alde batetik auzitegi nazionala ez daukala inongo legitimitatea edo guri epaitzeko, gure militantzia epaitzeko eta guri ez daukagula zertan inongo esakzenik eman behar gure militantzia inguruan epai espainiol bateri. Eta, bueno, hasi ginen pixka bat, ba, dinamika honetan, ez? Diskutatu ginen, aldarikatu genuen kutun baten bitartez, ba, gure nahiak, ba, hori, ez? Euskal Herriaren alderan egiten jarretzea, eta dena, bueno, ia jo, eta erdi pasatzea da, ia, agerraldi batzu egin genituen, lehenengoa publikoa izan zen Bilbon, manifestaldian, eta gero, bakoitza horien hasi gara, hori, ez, bere zonaldean eta herrietan agertzen, eta pixka bat ba, dinamika gorpuzten, eta dinamika ba, zerbait ez dakit dola esan, no? De algo que lo tienes casi que imaginar edo suposatzea, ba, aurpegia matea, eta esatea, bueno, hemen gaude, desobedientzia praktikatzen, hau da bidea, desobedientzia da aldarrikatzen duguna, eta, bueno, pixka bat, kutsu hori sortzen, ez? Ba, aurrerantzean sortu aldiren epaiketen aurrean, erramienta hau mainganean jartzen, eta defenditzen, eta hori guztia, ez? Ba, pixka bat aldarrikatzen zein den gure aportazioa, ez? Egoerari, eta ere... Osondo! Kolatu. Así que bueno, chico dizue, ahí a vuestro rollo, ni bal baduzue zeo se galdetu edo zarantzare bat bali maguka zue edo lo que sea, ba izan. Humorea ez zu galdu. Humorea. Ez, zer inoiz ez.